Arratsaldeon guztioi, ona etorri zaretenoi eta beste pantailaren bestaldean zaretenoi ere bai. Gaurkoan horrela tratatzen gaituzte eta ondela tratatu beharko gintuzket hitzaldia daukagu eta Gasteizko jabetze feminista eskolatik planteatzen den edo egiten den hitzaldia da. Maiatzaren 17ko egitarauaren baitan, ez? Maiatzaren 17a LGTB plus fobiaren kontrako eguna, ez? Eskerrik asko esan duan bezala, hor pantailaren bestaldean zaudetenoi, gerturatu zaretenoi, eta ere bai, Mireiari keinu hizkuntzarekin lagunduko digun lagunari. Ia da, oraingoan rol aldaketa bat egin dugun, niri ez zaite gehiegi ez nago oso prest o prestatuta horrelako gozak egiteko, ez? Baina egia da Aitze Bertabiok lagunak garela aspalditik, institutuko garaitik, eta 11 saltzuetan ere egon gara elkarrekin ere bai, ez? Aitziber Perez de Karkamo, bezala ezagutzen duzue zuetako askok, guretzako ordea txibi da, herri mugimenduan ari garen ontzako, edo ibili garen ontzako txibi da, nire ondoan dudan laguna. Esaten duen, beti askotan moderatzaile lanak egin izan ditu jabetze eskolaren baitan eta oraingoan islari izatea tokatu zaio eta ni normalean beste hor bueltan publikoaren artean nago eta oraingoan moderatzaile lana egokitu zait. Kazetaritza feminista egiten duen arabar nafartarra, eta ze polita, arabarra eta nafartarra izatea, ez beti ere bi herri edo elkarren arteko laguntasun handia dauden bi herri garelako, ez. Eta esan duen bezala, hainbat borroketan ibilitakoa, eta hainbat proiektu komunikatiboetan eta ere ibilitako herri mugimenduarekin lotura handia duenak eta eskarmentu handia duena honetan. LGTB gaiak eta komunikazioa. Ez da gai makala, batzuek LGTB izkiak talde homogeneo bat bezala irudikatzen dute. Guk askotan, esan dugu, izki bakoitzak baduela bere realitate propioa, eta guke pluralean hitz egiten dutugu honen inguruan. Realitate bakoitzak ere zeharkako beste zapalkuntza batzuk dituelako. Garai baten, estigma eta ez ikusgarritasunarekin loturik zegoen LGTBI kolektiboa, gaur egun, batzuek esan gutez hori gainditu egin dela, eldean ezan duen bezala, izki bakoitzak errealitate propioa duenez, batzutan ez da horrela, Eta, baino honen inguruan, eta azkenengo urteetan, eta hainbaten ere, azkenengo hilabeteetan, komunikabideetan ematen ari diren trataeraren inguruan hausnarketa bat egin beharra uste dugu, ez? Mugimendu honek komunikabideetan presentzia izatea estrategikoa dela uste dugu ikusgunen behintzat, baina horrek abantaila eta arazo batzuk ere ekartzen ditu. Eta txibi egia hitza pasatuko dizut, esan dut ez, komunikabideetan ematen diren trataeraren inguruan eta guk badugu horren inguruan kezkatzeko beharrik edo, o arrazoirik. Arratsaldeon, bai ez. Oso baldarra naiz mikrofono hauekin, berriz ere barkamena lehendabizi beraz etxe honetako langilei baldarra izateagatik, baina berriz ere eskerrik asko eta Ametxek esan duen bezala arraro egiten zait oso hemen egotea islari bezala, normalean bere paperean egoten naiz eta beraz islari bezala egoteko ezin aurkezle hobeagorik topatu Ametxe baino eta izugarrizko posa ematen dit lagun bezala eta baita aktivista eta ikusguneko kide bezala hemen egotea. Izan ere gaur arituko gara komunikazioaz eta LGTBI kolektiboak komunikazioan eta edabidetan duen presentziari buruz eta horretarako ikusiko dugu hitzaldian zehar zenolako garrantzia duten honen inguruan lanean ari diren erakunde, zerbitzu edo kolektiboek. Eta horietako bat, kasu honetan Gasteizen ikusgune da. Esker mila hemen zaudeten hori eta pantailaren bestaldean zaudeten hori ere.
Eta espero dugu gainera gai hau euskaraz zabaltzeak, lagun izateak, euskarazko hedabideetan ere gai hau hobeto jasotzeko, nahiz eta azkenengo urteetan ikusiko dugun bezala, azkenengo urteetan euskarazko hedabideetan aurrera pauso handiak eman diren honi dagokionez. Kezkatuta egoteko arrazoiak egon badira, amets, eta berehala sartuko naiz horretan, baina nik nahiko nuke usten badiazue labur bada ere azaltzea zergatik egiten dudan nik honen inguruko irakurketa bat edo zergatik beharrezkoa den LGTBI komunitatea hedabideetan nola jasotzen denaren inguruko irakurketa bat. Eta ikusiko dugun bezala, hedabideak garrantzitsua diren bezala, kazetariak ere beharrezkoak dira. Honek esan nahi du bai kolektiboan, bai pertsonal mailan, maila norbanakoaren mailan pentsatu behar ditugula gauzak. Nik aspaldi erabaki nuen ofizionetatik bizitzea oso zaila zela, badago hemen beste kazetariren bat, eta orduan beste bide profesional batzuk hartu nituen, baina kazetaritzarekin lotzen ninduen lotura erabat, hautsi gabe. Orduan hasi nintzen nolabait iristen zitzaizkidan gonbidapenak onartzen bata edo beste aurkezteko eta bereziki feminismotik etorri ziren gonbidapen hoiek. Orduan ikasi nuen, orduan jabetu nintzen genero ikuspuntutik, ikuspegitik kazetaritza egitearen beharraz. Eta hasi nintzen aplikatzen hori nire komunikazio lan guztietan. Aldi berean, medio batean, prentsa medio batean egiten ditudan iritzi zutabe baten, gero eta garrantzia handiagoa hartu zuten LGTBI komunitatearen inguruko iritzi artikulek, baina baita errefuxiatu, migrante eta bestelako gutxietetako edo ikustarazten ez ziren kolektiboen inguruko iritzi artikulek. Eta orduan behin norbaitek galdetu zian ea zergatik zentratzen nintzen horretan. Nik ez neukan erantzun bat horretarako, baina esan nuen, giza eskubide kontua da, besterik ez. Eta hausnartu nuen, gure herrian bizi izan dugun eta bizi dugun gatazka politiko armatu baten ondorio ziurrenik askotan maiuskulaz idazten ez ziren politika askok bigarren maila batetan kokatu zituzten, o bigarren maila batera kondenatu zituzten giza eskubide urratu asko. Eta orduan pentsatu nuen nik aukera banuela nire iritzi artikuluetan hoiei begirada jartzeko, ez? Dela esan bezala LGTBI komunitateari, dela migrantei, dela emakumei oro har, ez? Eta, honen arira gogoratu nuen gainera, orain dela urte batzuk, hemen feminismoak hartu zuen lelo bat izan zela, hau ez da gure bakea, ez? Nolabait, elkarbizitza prozesu baten gauden herri batean, asko direla, oraindik ere, ikusteke dauden bortizkeriak eta giza eskubide urraketak. Eta horrekin nion, honen inguruko hausnarketa bat egiteari, zergatik beharrezkoa dugun bestelako kazetaritza bat, ez? Finean, kazetaritzak laguntzen digulako gertatutakoa ezagutzen, gertatzen ari dena, baina baita gertatuko dena, inkluso erakusten ere, ez? Beti esaten da, eta hola da, kazetaritza laugarren poterea dela, baina lehenengo mailakoaren lekua hartu du askotan, eta horrek esan nahi du baldintzatzen duela gure bizitza erabat. Bereziki maila politikoan, edo maila ekonomikoan, iritzi izan gara, aurreikustera gertatuko dena, prentsa edo hedabide batzu jarri direlako bata edo bestearen alde edo kontra, ez? Eta zehazki, irakurketa hau egiteko LGTBI kolektiboari dagokionez, kezkatzeko arrazoiak, amets? Bai, egon, badira. Eta feminismo, nire natorren feminismoari eutsiz, azkenengo urteotan hitz egiten izan denean Euskal Herrian, Europan, feminismoaren laugarren olatuari buruz eta egonda kontra erantzun misoginea edo matxismo erantzun izugarria. Beti gertatu izan da hori. Kolektibo gutxietxeak edo ahaztutakoak edo ikusei ezina ziren hoiek konkistatu dituztenean euren eskubideak, kontra zeudenak, euren privilegioak nolabait arriskuan zeuden hoiek erantzun bat eman dute. Eta gure kolektiboarekin gauza bera gertatu da. Nik uste dut azkenengo boladan oso ondo ikusi dugu lau translegeari dagokionean,
baina bestelako adibideak ere baditugu, azkenengo urtetan, eta askok esango dute, zertarako egin irakurketa hau, inoiz baino presentzia handiagoa duzu, ez dago arazorik, medioetan zaudete, ez, hain zuzen ere, hori da nolabait igual nahastera eramaten gaituen irudi faltsu bat, eta azkenengo urteotan gure presentziari aurre egiteko privilegioak galtzen dituzten horien gorroto erantzunak egon dira. Eta hau ez du nik esaten besterik gabe, irakurketa pertsonal bat bada, baina datuei begira, egon badaudelako. Orain dela 3 urte, Espainiar estatuko berdintasuneko eta genero indarkeriaren aurkako estatu idazkaritzaren baitan, LGTBI partaidetza kontseilu bat eratu zen, eta egin zuten hedabideen inguruko irakurketa bat. 3 urte esaten ari naiz, ez da horren beste, ez da Zutabio Karmelutik irten gineneko garaikoa, 3 urte. Orain nahiko libreki, igual parkatu, baina lehen Amets eta Biok itzen genuen, privilegio bada, bera eta Biok hemen egotea, honi buruz hitz egiten, hau garelako. Orain dela urte batzuk, lotxa ematen zigun onartzea hau garela, eta gaur hemen gaude hau garelako, ez? Bueno, hau, esan behar dudan hau da, orain dela 3 urtekoa, Espainiar estatu mailakoa, kezkak sexuaniztasunariko jazarpena eta sexuaniztasuna zalantzan jartzea areagotu da, azkenengo urtetan, eta bereziki sare sozialetan. Esan daiteke, sare sozialak ez dira errealitatearen islada, bai, esan badira, eta gero sakonduko dugu honetan, baina kazetaritzaren prestigioa galdu den heinean eta edonori kazetaritza edo informazioa emateko ahalmena eman zaion heinean sare sozialen bidez oso importantea da sare sozialetan jazarpena, sexuaniztasunarekiko jazarpena zalantzan jartzea eta erasoak pairatzea importantea da. Estatutik egiten zen ere irakurketa bat, gizarte demokratiko batean edozein gai izan daiteke eztabaidagarri, baina ezin dira elkarbizitzarako mugak gainditu. Alegia, ez gara bakarrikari, eta gero komentatuko dugu hau, ez gara bakarrikari guri dagozkigun eskubide batzu buruz, baizik eta elkarbizitzak. Hauek ez dira gu ezberdinak garelako guk irabazi behar ditugun eskubideak, edo guri zor zaizkigun eskubideak, edo nolabait, gu aserretu ez gaitezen, edo gu erailak izan ez gaitezen eman behar ezkiguten eskubideak. Hau elkarri bizitza kontua da, hau gizarte batek aurrera egin dezan eman beharreko pausoak dira, horren kontrako diskurtsoak areagotu dira. Kazetaritzari dagokionez espreski, albiste faltsuak, kazetaritzaren prestigioak galtzen da, hain zuzen ere ez duelako ezer erakutsi behar. Albiste faltsuak saltzen ari dira, inolako daturik gabe, kontrasterik gabe, eta esan bezala nolabait jendeak hartu delako eskubide hori edozen gauza publikatzeko albiste balitz bezala. Eta horiek asko eta translegearen inguruan ari ginela, robotizatuak dira gainera. Azkenengo asteotan hitz egin da asko inteligentzia artifiziala delakoaz, inteligentzia artifizial horren atzean dago ere translegearen kontura egin diren mezu robotizatu asko, zabaldu direnak sareetan, baina ez bakarrik hori baizik eta albiste eta artikulo osoak idazterak orduan. Inteligentzia artifizialari jartzen badizkiozu 4 klabe esan nahi diosunari buruz, publikatzen dizu artikulo bat. Eta horiek gertatzen ari dira gure kolektiboaren aurka. Eta honek guztia zertan eragina izan du, azkenengo 3-4 urtetan, jarrera homofobiko, transfobo asko areagotu dira eta erasoak baita ere. Bukatzeko, kriston txapa sartzen nahi naiz, hasteko bukatzeko, jendeak dio, askoz gehiago jasotzen dira prentsan momentu honetan gertatzen ari diren erasoak. Hala da, egia da. Baina askoz gehiago ere pairatzen ari dira eta askoz edo jarraitzen dute izaten gure kolektiboaren kontrako erasoak gizartearen arlo guztietan. Eta honegatik guztiagatik komunikabideen inguruko irakurketa bat egitea.
Bai, nik uste dut hor ere klabe batzuk bota dituzula, alde batetik sare sozialetan ematen diren irakurketa horiek guk desde dugu ikusgunen askotan ikusten ditugu, ez? Bale, sare sozialak ez dira gure egunerokotasunaren islada bat, bueno, hori nik ere kakotxen artean hartuko nuke, hainbaten ere badirelako, ez guztiz, baina hainbaten badirelako, baina, claro, sare sozialetan ematen diren gezur eta eraso guzti horiek gero batzutan ere islada dute kaletan. Guk Gasteizen bertan ikusi ahal izan dugu hori, ez? Sare sozialetan translegearen auzi honetan hor ematen diren eraso eta gorroto mezu asko gero kaletan karteletan ikusi ditugulako. Eta karteletan ikusterakoan ondoren ere bai jendearen jarreretan ikusi da. Eta gero ere bai trans pertsona bat edo LGTBI pertsona bat jipoitzen denean ere bai hor ikusten da, ez? Eta burura datorkit ere bai Samuel hil zutenean gutako guztiok bagenekien gorroto gorroto delitu baten aurrean geundela, denok bagenekien Samuel erail zutela gaia zelako. Baina komunikabideetan eta bertsio ofiziala zabaltzen hasi zirenean izan zuten telefono bat lapurtzeagatik erail zutela, ez? Eta sekulako borroka egin behar izan zuen eta egin behar izango du aurrera begira ere bai mugimendu honek Samuel homofobiagatik eraila izan dela zabaltzeko. Beraz, komunikabideetan ematen den tratamendu hori gure bizitzetan, bai maien orbanakoan eta kolektiboki ere eragina du, ez? Bai, aipatzen nuen, ez, hasieran hedabide kolektiboki duten ere erantzunkizuna eta kazetariak berak duena. Ametxekin komentatzen nuen hasi aurretik, orain dela egun gutxi izan zela Portugaleko krablinien iraultzaren urtemuga, eta nik uste dut adibide polita dela, nahiz eta ez den zehazki gure kolektiboarekin zer ikusia duena, adibide polita da ikusteko hedabidei duten eragina. 1974ko apirilaren 24an gauean hasi zen entzuten balada bat, irrati baten. Izan zen seinale antzeko bat, jendeari esateko, bueno, ondo doaz gauzak. Handik ordu erdira edo horrela, ja apirilaren 25 zela, hasi zen Granda Morena entzuten. Eta horra hasi zen iraultza. Ez gara horren inguruan arituko, baina horrek esan nahi du zenolako garrantzia izan dezaken irrati batek. Baina kontua da, irrati hori dela, edo zela, gaur egun Espainian kope izango zena. Elizaren irrati bat zen, hasi zuena iraultza hori. Beraz, norbait zegoen irrati horretan, erabaki zuena balada hori, eta gero zentzuratua zegoen abesti hori jartzea erabaki zuena iraultza bat azteko. Eta hemen, hori, bien eragina eta bien ardura. Hedabidek badaukate ardura sozializazio prozesuetan, ni ez nahi soziologa, inondik inora, baina sozializazioa da finean hartzen ditugun gakoak gure bizitza ulertzeko, eta gure bizitza nola eraiki, eta gu gure buruari buruz ze pentsatu behar dugun erabakitzeko. Eta sozializazio prozesu horretan, hedabideak dira familiarekin batera, gizarte politikekin batera, sistema politikoarekin batera edo eskolarekin batera eragina dutenak. Beraz, erreferente gisa, izugarrizko garrantzia dute, eta eurek markatuko dute izan den gure harreman mota. Ez dute soilik erabakitzen gertatzen dena nola tratatu. Erabakitzen dute zer den albiste. Hemen zaudetenok jakingo duzue ezberdintasuna albistegarri eta albiste izatearen ezberdintasuna. Albistegarri da bere ezaugarriengatik edo ezberdina delako edo berria delako albiste bihurtu daiteken zerbait. Baina ez da albiste bihurtuko ez badu kazetari batek edo medio batek erabakitzen. Beraz, gauza asko dira gertatzen, baina ez direnak albiste bihurtzen inork ez duelako hori erabakitzen. Eta hortik dator askotan aipatu dugun esaldia, ez? Hitz egiten ez denaz, ez da existitzen. Beraz, noski ezin da ulertu ez dela telefono baten lapurketa eta eraso edo erailketa homofobo bat ez bada
gizartean dagoen gorroto delitu horretaz hitz egiten. Baina ez egin behar da horren inguruan. Etxean dagoen telefonoa oraindik duen mutiko batek beldurra senti dezakelako, badakielako irainak pairatzen dituela bere identitateagatik, eta egunen baten dakielako zerbait gertatu zaiola eta bere heriotza izanen dela telefonoa lapurtu nahi izan diotelako ez. Esan bezala, sozializazio prozesuetan hedabidek izugarrizko eragina daukate eta sozializazioaren barruan genero sozializazioa dago gero. Eta genero sozializazioak daukan oinarrizkoena da emakume edo gizon jaioa zarela. Eta sozializazioak markatu du heteronorma dela onartzen den sistema bakarra, sistema honen sostengurako. Eta ez da bakarri sistema horren salaketa egin behar, baizik eta hortik kanpo dagoen beste guztia ikustarazten ez den bitartean, ez da existituko eta ezin da inor horrekin identifikatuko. Zuta biot, ja, badaukagu, ni kontatu diot Metxerilen, eta badago hemen norbait gelan, kontatu niolau, berak ez daki gazteagoa delako, eta gainera, marikoia, ez da goiera, hori da arazoa. Baina nik deskargatu nuen bere garaian, Diel War izeneko serie bat, oraindik internet zegoenean telefonoari lotuta, kendu behar zenuenean telefonoari, eta egiten zuela, horrela deskargatu nuen serie bat, kontatu ziatelako lesbiana serie bat zela, eta flipatu nuen. Pentsatu nuen, izango nintzela lesbiana superrika. Abokatua, edo irakaslea, edo ekunkari bateko editorea, eta nire entorno guztia lesbiana izango zela. Bueno, ez zen nola izan, baina erreferente bat topatu nuen, ez neukan erreferenterik garai hartan. Ez neukan erreferenterik. Egun badaude, gero itzengo dugu, fikzioetan dauden erreferentei buruz, baina egun badaude, baina beharrezkoak dira. Eta beharrezkoak izateko, edo horregoteko beharrezkoa da ere ezagutaraztea Samuel akatu zutela marikoia zelako, ez iPhone bat zuelako. Bai, nik uste dute lehen, eta horrekin geratu nahiz, albiste garri eta albiste zer den, ez? Eta nik uste dut behatokiok egin azkenengo urteetan, behatokiak sortzen hasi zirenetik hori egin dugulain baten, eta seguramente gaur egun dagoen tratamendu hori esker da beste elementu batzuen artean ez bakarrik, ez? Baina gogoan dut lehen mugimendu honek jasotzen zituela urtean edo urtean zehar, erasoen berri, eraso batzuen berri, ez? Eta nolabait, erasoa larria zenean, guk salatu egiten genuen oran Dramari Zurian, eta handik etxera joaten ginen, eta horra hasi eta horra maitzen zen guztia. Momenturen baten, guk Lumagorri elkartik esan genuen, joango gara hausen batzera, joango gara eraso guztia hauek zenbatzera, inkluso salatzen ditugunak eta salatzen ez ditugunak ere bai. Ez? Eta nolabait hori ere bai ikusgarria izan behar delako. Eta hortik zenbaki bat atera zitzaigun. Orduan, nolabait nik uste dut horrekin baliatu gutxienez bultzatu genuen gertatzen ari zen hori albistegarri bihurtzean. Ez? Ja, bagenuen zenbaki bat, tokiko komunikabidek bazuten zenbaki baten inguruan zer esan, ez? Eta iruditzen zait, garrantzitsua izan zela momentu hori nolabait ere komunikabiderekin hasi ginelako lanean, ez? Eta komunikabideak ere aliatu bezala ikusten ditugulako. Gero egia da, komunikabideetan gauza asko publikatzen direla, erabat kontrakoak izan daitezkenak batzutan, eta beste batzutan ez beste ez, baina gu etengabe pedagogikoak izaten saiatzen gara, zalantzarik izatekotan saiatzen gara zalantza horiek argitzen, inkluso proposamenak egiten, inkluso askotan iristen zaizkigu elkarrizketa proposamenak, pero igual ikuspuntu hau ez da egokiena, baina bilatu hemendik ez, hau igual inkluso interesgarri izan daiteke. Baina, klaro, zer nolako kazetaritza behar dugu zure ustez? Ez que ametxo egiten duzun okerrena da, kazetari bati gomendio bat eman. Kazetaritzak prestigioa galdu duen bezala, kazetarien egoa igotzen da. Oso zaila da, ofizio honetan
gomendioak ematea, eta formazioari dagokionez, ez dakat ezer ikusirik, baina egia da nik formazioa izan behar baldin badut, edo berziklatu behar badut, maketatzeko programa bati begira, edo grabadora analogikoa utzi eta digitalarea pasa, bestelako formakuntzare behar dut. Baina ez da erreza, onertzea. Baina beharrezkoa da, zuk esan bezala, datuak eta ikerketak zu ez daukazute, pasatzen baldin bagara ikusten etzen egoera batetik ikusgarritasunera, beharrezkoa da formakuntza duen jendeak, asuntan ikusgunek, edo bestelako erakunde, talde edo profesionale daukatena, medioi helarazteko. Norbaitek esan dezake, hori nolabait da, medioen linea editoriala kontrolatzea, edo esatea nola egin behar duten, ez, eta argi eta garbi izango dugu zergatik. Medioek daukate konpromiso bat demokraziarekin, zuzenean, eta da, herritarren parte hartze zuzena bermatu behar dutela, gutxietzita dagoen edo gutxietzia daudenen diskurtsoak bermatu eta jaso behar dituztela, eta gizartearen garapenerako mezuak zabaldu behar dituztela. Lehen esan dugu nolabait agenda publikoa sortzen dutela, eta beraz, agenda politikoan aurrera pausoak ematen badira, jaso behar dituzte medioek ere, horretarako konpromesu soziala dutelako. Eta orduan, inork ez dizu esango, edabide batek ez dizu esango ez dituela giza eskubideak bermatzen, edo ez dizu esango ez duela egiten kastaritza giza eskubideen ikuspuntutik, baina sartu gabe 1948ko deklarazio unibertsalean eta hola, aipatuko ditut, gainetik, gauza batzuk oso oinarrizkoak direna giza eskubidei buruz ari garenean ulertzeko zertaz ari garen. Unibertsalak dira, integralak eta zati ezinak dira, interdependenteak dira, alegia eskubide bat ukatzen bazait, beste bat ukatuko zait ere, urratuko zait, enplegurako eskubiderik ez badut ez dut etxe bizitza eskubiderik izango, sortzetikoak dira, alegia jaiotzez ditugu, beraz, hitz egiten dugunean LGTBI kolektiboan konkistatzen ditugula eskubideak, ari gara zerbait konkistatzen berez egokiguna eta ez geneukana, hori importantea da, ukaezinak dira, nahitaezkoak, besterezinak, preskidezinak, bortxaezinak eta itzulezinak. Hau oso oinarrizkoa dirudi, hau da giza eskubideen kartari begirako eskubideak. Baina zergatik aipatzen da? Ze azkenengo boladan bereziki, hitz egiten dugunean prentsa bati buruz esaten digute, ni adierazpen askatasuna daukat, hitz egiteko edozein modutan. Ez egiten ari zarena da, iritzi artikulu bat, panfleto bat, diskurtso bat, eta adierazpen askatasuna daukazu, baina ez zara egiten ari kazetaritza giza eskubideen ikuspuntotik. Ez zara oinarri horren guardalari edo ez zara horretan oinarritzen ari. Baina importantena da ere ikustean nola eta zen nolako kazetaritza egin behar da ikuspuntu horretatik. Giza eskubideak ere defendatzeko modu ezberdinak dira, baina hau nik argi utzi nahiko nuke. Adierazpen askatasunaren mugak badira kazetari askok erabiltzen dituztenak eta ezin dira honetarako erabili. Egin ezazu, zure adierazpen askatasunaren jarioa eta eman bide horri, baina ez zara egiten ari giza eskubidetan oinarritutako kazetaritza bat. Ez zara bermatzen ari guztion eskubideak bermatzen duen kazetaritza bat. Eta honetan nola tratatu behar diren giza eskubideak, baditugu 3 jarrera, eta 3 moduak ere zalantzan jarri behar ditugu. Asistentzialista dena, eta honek ematen duelako konplazentzia begirada bat edo, askotan pairatu zan duguna ziurrenik, inkluso gure familietan, Ermelutik irtetzen zarenean, eta zure eskerrekoa den familia begiratzen zaituenean nolabait esanez, bueno, tira, zurekin egongo gara, eta esatu zu, ez naiz gaixo bat, nolabait ari dira pentsatzen, ados nago, bat nator, ez dakat arazori, baina zergatik guri,
asistentzialista, eta babes emango ditu, ez du babesi behar, nahikoa lan egin du, ni neburaekin hemendik irteteko, begirada hori hor dago, eta begirada horrek ez dio bat laguntzen, ni gaur egun nagoen privilegio egoera edo jarrera honetatik urrun dagoen neskato batekin nik momentu honetan edo eukinuen ingurune, bueno, ez dakit erraza, baina topatu nuen adibidez eskola feminista, topatu zintudan zu, Arabako emakumea asanbladako lagunak nituen, nolabait ulertzen zutenak heteronormatik kanpo nengoen lesbiana edo feminista nintzela eta lesbiana nintzela gainera, Gasteizen taldeak topatu ditut, gaur egun badago neskato asko igual ez dagoela egoera horretan, eta begirada asistentzialista horrek ez dio laguntzen inondik inora bere identitatea ulertzen. Eta lehen esan dugu, hedabideak dira eskolarekin eta familiarekin batera sozializazioan asko laguntzen duten horiek, ezta? Orduan, irudi hori ezin da eman. Ikuspegi patologizatzailea, inondik inoraz duten hartuko, hedabideek hori egiten dutenik, munduko osasun erakundeak transexualitatea bere gaixotasun zerrendatik kendu zuenetik, teorian, denok gaude sano eta denok gara sano. Baina, orain dela gutxi adibidez, Nafarroako Opuseko klinikak oraindik ere gu gaixotasun mentalekin tratatzen diren tratamenduak dauzkatela guretzako tratamendua dituzte. Beraz, nahi gauzun direktorek... Bueno, ez pentsa, ona Gasteizera etorrita, Arabara etorrita, Estibalizen orain konbenduan dauden monjak ere bai, praktika homosexualak ere eurentzako jarrera edo jarduera inmoralak dira ere bai, eta bide horretatik doaz, eta hortxe daude. Hortxe daude monja guztia batera. Bai. Bai, ados. Bueno, horretan ez gara sartuko. Hemetxez provokatu, ze horti dato gure kultura judeo-kristau bati datorra guztia. Ez, baina patologizazioaren kontua inork ezin duan hartu gaur egun, ze gainera nolabait debekatuta dago, baina zuk ezin duzu publikatu artikulu bat esanez, nunbaiten klinika pribatu baten oraindik ere osasun mental bezala tratatzen dituztela gure identitateak, ez gure gaixotasuna, gure identitateak, eta ez egon artikulu horretan erantzun bat administrazioaren partetik, erakunde baten partetik, aktivista baten partetik, nik neuk erantzun nezaken Iruñan bizi naiz eta klinikatik oso gertu. Batzutan beldurra dut ez nauten harrapatuko esperimentuak egiteko, edo ezin da kazetaritza mota hori egin, ezin da, edo salatu behar da, azkenengo boladan, oso arriskutsua da kazetaritza hau, finean, baimentzen badituzu horrelako diskurtso politikoak, edo baimentzen badituzu horrelako diskurtso politikoak dituzten talde politikoak agertuko dira. Orduan, talde politikoa horiek ezin ditugunez legeztatu, eta ni ez naizelako talde politikoak legez kanpo usteko aldekoa, baina salatu dezagun, talde politikoien diskurtsoa jasotzen duten kazetaritza. Hori da gure lana. Eta azkenik, zuk ondo ezagutzen duzuna, pingoa zindelakoa, eta nolabait gure irudia garbitzearena eta gure irudiaren irudi faltsu bat ematea. Berdin zait, Bilbo baten, esatea Bilbo dela gay-friendly hiria eta izugarrizko festak antolatzea, eta gero prostituzioan aritu behar diren trans emakumen inguruko politika bortitza egitea, udalaren partetik, dela Tel Aviv izatea gay-friendly, eta gero Palestinar herriarekiko daukaten politika bortitza, ez? Orduan, hiru medioiek ere giza eskubidea tratatzeko ez ditugu onartu. Bai, estereotipoak ere aipatu dituzu, nik uste dute hor komunikabideetan agertzen diren estereotipoi arreta jartzen bali madiegu, kaiak, zuriak, asteak, gorputzen desiragarriekin, promiskuak, erain monkeypox edo tximinoaren bastangaren inguruan ere bai, ez da bai da hori egon delako mai gainean, dirudunak, zuk lehen esan duzu, lesbiana diruduna izango zarela serie hori ikusitakoan, kaiak dirudunak omen dira, emakume transak sexulangileak, boierak eta gizonezko transak ez dira existitzen, ez?
komunikabidetan estereotipo horiek zabaltzen dira, eta lehen aipatu dituzun pride horiek hau guztia zabaltzeko eta hau guztia bultzatzeko aitzaki ezin hobea dira, ez? Baina, bale, zeintzuk dira, bueno, nik uste dute bota ditu da, zeintzuk dira katxe, nagusiak komunikabidetan ematen diren tratamendu horren inguruan. Zuk aipatu dituzun nik uste dut estereotipo nagusienak, eta azkenengo urtetan bai ikusi da olako bilakara bat, honetan ere igual medikoiak irten zarete galtzaile, esango nuke. Bai, zu izan beharko zinateke momentu honetan, aberatsa, bizarra hobeto moztuta, gorputz desiragarria, egongo ginateke beste leku baten, eta ziurrenik egongo ginateke estatu batuetan aur bat erosten egongo zinelako, edo emakume bat erosten ari zinelako aur bat izateko. Estereotipoak kaltegarriak dira oso, eta egia da azkenengo urtetan, gure begirada edo gure existentzia zabaldu duen begirada bat eman denean, gauza bat gertatu da, adibidez, lesbianekin, nik jarriko dut adibide hori. Demagun lehen jarritako adibidea bere etxean dagoen neskato bat, bueno, ari dela, bere identitatearekin zalantzan, heteronormari ez dio erantzuten, ez dauka ingurune eroso bat, eta ikusten zuen irudia da, bere izan behar dela, edo lesbiana baldin bada, kamionera hutsa izan behar dela, eta nalakoa. Irainak jaso ditu, hori dela eta. Azkenengo urteotan, nolabait zuritu aldera, edabidek esan dutena da ez ere, feminitate handiko emakumeak izan daitezkela boierak. Orduan, horri erantzuneten ez dioten neskek, kontrakoa sentitu dute. Estereotipoak balio du behin eta berriz elikatzeko. Alegi edo, batari edo besteari erantzun behar diozu, batean edo bestean kokatu, zu izateko, askatasunez. Edo orduan, feminitatea handikoa izan behar zara, eta Hollywoodeko aktoreza bat, armairutik irtetzen dena, edo bestela erantzungo diozu beste kanon horri. Finean, estereotipoek mugatzen gaituzte, identitateak mugatzen dituzte, eta LGTBI kolektiboan ez gara berdinak denak. Ez dakagu zerikusirik bata bestearekin. Ez dakan zerikusirik hemen jaioa naizela, migratuta basamortu osoa igaro behar izan duen Afrikar batekin, iesi datorrena bere sorterritik, emakumea delako, boiera delako, denalakoagatik. Edo ez dakat zerikusirik landa eremu batean bizi den boiera batekin. Ez dakat zerikusirik transitoa egiten ari den Bilboko neska batekin, edo transitoa egiteko Madrilera jo duen basauritar batekin. Ez dakagu zerikusirik, eta estereotipoek azkenean balio dute horretako gu mugatzeko, eta gure askatasuna mugatzeko ere. Eta nik uste dut oso ondo aipatu dituzula, eta denok ezagutzen ditugula nolabait estereotipoiek, ez? LGTBI kolektiboari jartzen dizkiotenak, ez? Eta adibidez translegearen kontura, azkenengo hilabetotan gertatzen ari dena oso latza da. Osa, trans kolektiboari, orokorrean, trans kolektiboa, trans, den edon hori egotzi zaiona da, bere transitoa egingo duela, bortzatzeko, bortizkeria osatzeko bestearen kontra, privilegioak irabazteko edo ez galtzeko, oso latza da. Berriz ere bueltatzen gara horregatik horren beste garrantzia giza eskubideen kontura. Erabiltzea gizartean aurrera pausoak emateko ezar daiteken lege bat esateko norbaitek erabiliko duela bortza egiteko, izugarria da, ez kontua da, orain arte legerik ez egoteak baimendu duela pertsona horiekiko bortzakeria, ez? Orduan, estereotipoek hori egiten dute azkenean, ez? Mugatzen dute norbanakoaren identitatea eta norbanakoaren esatzuna. Hori bai, estereotipoekin egia da sigelak asmatu zirela nolabait behar genituelako. Osa, nik behar nuen nonbaiten kokatu. Nik erabaki nuenean, inkluso sujeto politiko bezala, eta kazetaritza feminista egiten hasi nintzenean, hasi nintzen aurkezten, edo hasi nintzen nire burua aurkezten boiera bezala.
emakume baino lehenago inkluso, behar nuelako etiketa bat, behar dudalako kolektibo bat, eta baina horiek dira guk erabakitzen ditugun etiketak eta ez estereotipoak. Bai, aipatu zu ez, eta hitzaldian zehar beste momenturen baten ere agertu dira LGTBizki bakoitzak realitate propioa duela, ikusgarritasun espezifikoa edo ezberdina dutela, eta ikusgarritasunari lotuta bereziki gaiak izan gara edo marikak izan gara, marikak baino gaiak izan dira horretan ikusgarrienak, orain inkluso futbolean agertzen dira, ez? Bat agertu da. Biedo Beisbolean baditugu emakume boiera asko, horretan iragazten dugu. Beisbolean? Beisbolean, bai. Hori ez nekien. Bale, baino, ikusgarritasuna, batzatoz, orain ematen ari den ikusgarritasun honekin, egia da, estereotipo inguruan aritu garela, eta horrek ere, ikusgarritasuna zelan ematen den ere markatzen du, ezta? Bai, egia da, ikusgarritasun gehiago ematen dela. Hor, berriz ere feminismotik ikasi behar dugu dena eta feminismoak eman digu dena. Zuek bide errazagoa izan duzuen olabait, baina lehen aipatzen nuen kultura judeo-kristau horrek ukatzen zituelako emakume eta gizonen arteko harremanak ez direnak, eta, baina badaude aurretiko kultura batzutan non gizonen artekoak, ondo ikusiak zeuden. Karo, emakumeo kondenatuta geundenez ez ikusiarenak izatera, gure arteko harremanak ere ez dira erregistratuak izan. Eta nolabait hemen Euskal Herriari dagokionez adibidez, frankismoa bukatzear edo bukatu zenean, hasi zen lesbianen taldeak, hasi ziren lesbianek nolabaiteko protagonismo bat hartzen edabideetan, baina beti ere edo feminismoarekin lotuta edo marikoiak zituztelako lagun. Hori badago oso ondo jasota Iruki Larrosak publikatutako liburu batean. Hernaniko LGTB kolektiboaren historia jasotzen duena, baina gainera oso irakurketa ederra egiten duen ikustut Euskal Herriaren ingurukoa zentzu horretan, ez? Lehen aipatzen genuen bestelako giza eskubideen urraketa pairatu duten kolektiboen historia oso ondo jasotzen du, gainera Hernani bezalako herri batean, borroka armatua eta politikagintza oso gogor pairatu zuena, eta hor oso ondo jasotzen da. Boierak hasi ziren ikusgarri egiten, beti ere feminismotik edo lagun marikoia zituztelako. Beraz, zentzu horretan zailagoa izan dugu, baina berriz ere, bigarren mailako ez ikusgarritasun bat geneukalako emakumeok. Hori bai, ni behintzat irakurri dudanagatik, eta egia da, Euskal Herrian, orokorrean, lesbiana horiek, bere garaiko lesbiana horiek esaten dutela, oso oroimen ona dutela LGTBI kolektiboa existitzen zeneko, eta bakarrik gay kolektiboa existitzen zeneko lankide edo lagun militantei buruz, eta ez dutela kejarik. Gerora joan da gure irudia gehiago zabaltzen edabideetan, baina hor ezberdin du behar da, ez? Asko lotuta joan da morboari lotuta, askotan, gero nolabait lege aurrerapenei lotuta, baina oso behartuta, eta beti ere esaten genuena, ez? Nolabait legeak aldatzen zirenean guri eskubideak emango balizkigu bezala eta ez gizartearen evoluzio bati begira, eta gero egia da, asko lagundu duela ikusgarritasunean azkenengo urtetako fikzioa. Fikzioak asko lagundu du. Baina fikzioan ere badaude, eta egon badira akatsak, eta da beti ere pertsona bat hartzea bere identitate sexo edo genero edo sexo afektiboa izateagatik eraikuntzan duen bakarra edo bere oinarri duen bakarra, ez? Bere identitatearen oinarri bakarra hori izango balitz bezala. Nik uste dut hori esan bezala, lesbianok izan dugula bigarren mailako ikusgarritasun bat, eta horretan feminismoak asko lagundu digula, eta bide interesgarriagoa egiten ari garela gizonezko heteronormari erantzuten ez dioten gizonek baino. Ez dakit horretan
amets ados zauden. Bai, ez dakit bigarren maila baten, hirugarren maila baten, egia da, gizonezkoak okupatu ditugula, ez, komunikabideetan eta oroar agerraldi edo ikusgarritasun ia osoa, eta ustut horretan ere autokritika batetik ere abiatu behar dela, ez? Eta nik ustut hor ariketa bat ere marratu dezakegula transkolektiboari dagokionez, ez? Transkolektiboa egia da 2007an izan zutela lehenengo translegea, ez? Baina garai hartan ez zegoela behar bezala antolatuta, eta horrengoan izan duten izan da oso argia, ez? Hemen gaude, guk gure ahotik hitz egiten dugu eta antolatzen hasi dira, ez? Beraz ikusgarritasuna lortu dute eta gaur egun translegea deritzogun hori berez LGTBI lege bat da, eta zati txiki bat transpertsonei egokituta dagoen, ez? Baina lortu dugu pizkate hori gainditzea eta transpertsonoiek horregotea, eta iruditzen zait lesbianen kontuarekin bantzera, ez? Guk okupatu dugula guztia. Nik momentu honetan bi ohar botako ditut, bata zuk aipatu duzu Hernanin egin den LGTBI memoria ariketaren inguruan, Hirukilar Rosako lagunek egin dutena, noiz bukatzen da armairua da liburua, eta ja pizkate publizidade pizkate egiteko ikusgunen badugu liburutegi bat, eta hortxe dagoen eduenarentzako, hortxe dago gure apaletan irakurtzeko pres. Eta bigarrena, lehenengo hasieran ahaztu egin zaidelako, baina ja daramaguz ratotxo bat hitz egiten, eta galderak egin daitezke WhatsApp edo Telegramaren bitartez 627-40-6 telefonoan. Así que norbete kalderarik baldin badauka, gero izango dugu hori entzuteko aukera. Bueno, kazetaritzaren miseria guztiak, miseria eta alde onak, ez? Aztertu ditugu, estereotipoak, baina, orain igual erronkei heltzeko momentua da, ez? Kazetaritza transfeminista, nizbenka entzudut zure hautik, zer da hau? Esan bezala nik kazetaritza goraipatu nahi dut, hain zuzen ere ofizioaren garrantzia azpimarratu nahiko nuke, hain zuzen ere uste duelako azkenengo urteotan nolabait demokratizatu dela informazioaren mundua, askoz informazio gehiago daukagulako eskura, baina edonork ere eman dezake informazioa, eta 140 karaktereko titularrak ez dira informazio, ez dute ematen sakon hitz egiteko. Kazetaritza transfeministak netzat badauka gauza bat, eta inkluso ezberdinduko nuke genero ikuspuntutik egiten den kazetaritzatik. Genero ikuspuntuko kazetaritzak markatzen ditu edo azaleratzen ditu generoak markatutako desberdintasunak, zeintzuk diren, eta gizartearen erdiengoak jasotzen ditugun ezberdintasunak edo ez ikustarazten horren arrazoiak edo mairatzen dira, eta kazetaritza feministak horri konponbideak nolabait jartzen dizkio edo esplikatzen ditu, azaltzen ditu zeintzuk izan daitezken konponbide horiek. Eta transfeminismotik transversala da. Zeharkatzen ditu gai denak eta gaiaren oinarri guztiak, ez? Ez da bakarrik LGTBI agendaren berri ematea eta bultzatzea beharrezkoa dela, baizik eta akatsak eta praktika onak ikustea ere, ez? Lehen esaten nuena, formakuntza beharrezkoa da honetan. Ez diogu beldurrik izan behar galdetzeari. Ez badakigu nolabait gai bat nola tratatu, ez badakigu norbait nola tratatu, galdetzea da gauzarik onena. Izan ere aipatzen genuen, genero identitatea edo sexuafektiboa ez da pertsona baten eraikuntza markatzen duen gako bakarra. Orduan, ikusi beharko dugu artikulu horrek eskatzen duen pertsona horren identitatea aipatzea, eta beti ere izan behar da bere baimenarekin, beti ere noski berak erabakitako izena errespetatuz. LGTBI kontzeptua zabaltzea, esan duguna, ez? Ez gara boiera guztiak berdinak, zarete mariku denak berdinak, baina ez gara denak urbean jaioak, ez gara denak landa eremuan jaioak, ez da gauza bera kanpotik baldin bazatoz hemengoa baldin bazara euskalduna bazara ala
ez dakit ez, nahi dute, olako gauza kontutan hartu behar dira, ez? Eta oso gauza importantean niretzat, integrazioa baino, ez dute hitzik ezagutzen okerragorik integrazioa baino, onarpena. Integratzea ematen du dela, etor zaitez hartuko zaitugu, ez, gure baitan. Alegia gizarteak markatzen du nolakoa den, eta zuk egin behar duzu hortan integratu. Baina ez bakarriku. Transversalitateak, gaztaritza transfeministak markatzen duena da, edozein norbanako egoera horretan dagoenak horrela sentitu behar dela, ez? Ez da integrazioa, da onarpena. Eta onartzen ez bagaituzte, arazoa eurena da. Eta hori da, seinalatu behar duguna. Eurek ez gaituztela onartzen, ez gu ez garela integratzen, ez? Eta berdin zait, marikoia boiera, edo migrantea, edo etxeko andre, edo dena delakoa naizelako, edo gaur egun heteronormari aurre egiten, erabaki duen gizon bat naizelako 40 urteko gizon bat, erabaki duela bere lana ustea, bere ama zaintzeko, eta bera emaztea doana lanera kanpora. Gizon horrek ere pairatuko ditu heteronormaren zigorrak, irainak eta dena delakoak. Bueno, ez da integratu behar. Onartu behar da, badagoela horrelako eredurik. Eta gero kasu bakoitza ezberdina dela, ulertzea. Ezin dugu, elkarrizketa bat egiterako orduan, markatu behar badugu pertsona horren identitatea, ezagutu behar ditugu gako guztiak. Bestela ez dugu identitate horretan, ez dugu identitate hori azmarratuko. Eta gero, LGTBI kolektiboko jendeak hartzea erreferente bezala, ez LGTBI kolektibokoak direlako. Zan nahi dut, izan zaitezke artista, izan zaitezke matematikaria, izan zaitezke tabernaria, prostituta, dena delakoa, baina ez zaizu hori edo horrek bakarrik markatzen, eta agian egin behar dugu hau ere feminismotik ikasia da, ez? Askotan esaten zen, gure kazetaritza agendak zeudela beteta izenez, emakume izenez, baina gero adituen atalean bakarrik gizonak agertzen ziela. Emakumeek ez dutelako euren burua konsideratzen aditu. Asko kostatzen zaie. Esatea aditua naiz, matematiketan aditua, LGTBI kolektiboarekin gauza dela gertatzen da, dirudi beti elkarrizketatu behar dugula norbait LGTBI kolektibokoa delako. Hau dira oinarrizko gomendio batzuk. Bale, bueno, niri garrantzitsua iruditu zaite, lehen aipatu zu norbait ez badakigu nola tratatu behar dugu, galdetzea dela aukerarik onena, ez? Bazkenan galderak egiteari lehen aipatzen duen, guri askotan egiten dizkigutelako galdera horiek, ez? Eta gure prestutasun daukagu, pizkat zalantza horiek azaltzeko edo, bueno, izkerari ere bai horretan lagundu aldizateko, ez? Guztia ez dakigu eta galdetzea ez da inolako problemarik. Gai potolo baten aurran gaude, hori ere zen dugu katu, beraz, niri erabate ados nagorrekin, eta hori izan diteke gakorik edo klaberik handienetariko bat. Bueno, eske, ja gauza asko esan ditugu, eta orain galdera potoloenetariko bat. Osea, hau guztiak izazko bilak aipatu ditugu, estereotipoak ere bai, izkera ere bai, ez? Baina, guztiak ero albiste baten biltzeko zein izan daiteke trataerarik zuzena zure ustez? Esan bezala, albiste garri den zerbait jasotzerako orduan, begira, adibidez, ez dugu komentatu asko, baina egon badago, LGTBI-fobia tratatzerako orduan, erasoak tratatzerako orduan, dagoen akats bat. Eta akatsa da, nor gehiegi aipatzea. Alegia, nor pairatu duen erasoa eta irudikatzea nor izan den erasoa gauzatu duena. Eta gaztaritzan badaude 5 galdera. Eta igual, guai delakoari garrantzia handiagoa jarri behar diogu zergatik, ez? Zergatik Samuelen kasua aipatu dugu, ez? Orduan, hori da garrantzitsuena, albiste bat kubritzerako orduan. Ez badago, albiste izan daiteken ezer, albiste garri den horrek ez daka garrantzirik ez bada titular makabro morboso bat egiteko baino. Ezin da jarri titular bezala agredió a una persona transexual cuando a las 5 de la mañana iba borracha a su casa,
gero ez badu edukinik izango. Ze, geratzen dena da, pertsona bat erasotu dutela transexuala delako, berak erasotu transexuala delako, Moskor zegoelako eta goizeko 5 etxera zegoelako. Orduan, konponente horiek guztia kontutan hartzeko formakuntza hori behar dugu. Esan dugun bezala, ezin da patologizatzailea izan ere, esan ez nola bai, bueno, gero igual honek badauka, ez dauka oso argi transa den edo ez, edo agian alkoholikoa da, edo ez geolakoak ikusi da, ez daukasunean edukirik nola bai bete behar duzu albistea. Zertarako balio du hor esatea pertsonari trans dela? Soilik gorroto delitu bat dagoelako eta ez duzu gorroto delitu hori kurritu nahi. Formakuntza kontua da eta badaude moduak formatzeko. Gurean bereziki Pikara magazinek egin du lan horretan eta badago gaina Pikara magazinek egiten du ez bakarrik albiste edo aldizkari bezala eta webunean dituen albisteak erakutsi baizik eta gaztaritza feministan lan egiten du. Eta nik uste dut hor klabeak ematen dizkigutela. Baina aparte, badago ere, azkenengo urteotan, ematen ari den, giza eskubideen ikuspuntu honetatik egiten ari den kazetaritza mota bat, lehen esaten nuen inteligentzia artifizial honi aurre egiteko. Inteligentzia artifizial honek adibidez, helduko balitu, aipatutako 4 hitzoiek, transexuala, Moskorra, Goizaldeko 5, eta lortzen badu horrelako titular bat, El Correok eman duen titular hori bezalako bat, hor akabo. Kontua da, guk elikatu behar ditugula dauzkagun formakuntzarako medioak eta bideak bestelako titularrak egiteko. Baina esan bezala edukiz bete behar ditugu eta formakuntza behar da. Bai, bueno, nik ez ditut galdera horik, nik ezakete zerbait hortik geratu zaizun pendiente, bestela galderen txandari bi emango diegu. Ekin horrete galderaren bat egin nahi badu. Publikotik edo bestela berriz ezalu WhatsApp edo Telegramaren bitartez 627-40-46 telefonoan hor galdetu dezakezue. Dago galderarik? Ze ondo ez? Dana supergarbi, superargi. Bale, besterik gabe, gogoraraziko dugu datorren hitzaldia, ez? Cuando las personas LGTBI solicitan protección internacional en España, ez? Islaria Nesrin El Haklaf izango da, abokatua aditua migrazioan, babesan eta gorroto delituetan, eta dinamizatzailea zehar refusiatuekin izango da. Hau datorren, ez, maiatzako 23, astea artea, urrengoa ez urrengoa, arratsaleko 6:00 hemen emakumeen etxean izango da, Etxanobe Jauregian, eta besterik gabe, eskerrik asko etorri zareten guztioi, hor pantailaren bestaldean egon zaretenoi edo egongo zaretenoi, eta eskerrik asko Txibi, Mireia eta Inoari.